zu jaka, euskalteleko teknikari bat izango zara. Zu Beñat berriz, interneten zabiltzan gaztea. Eta Itziar, gaztearen ama. Zu Beñat, asko biltzen zara interneten. Izorratu zaizun arte. Orduan, amari esaten diozu euskalteleko teknikariari deitzeko. Bera etortzen denean, hiruk zaudete ordenagailu aurrean. Eta teknikariak botoi bat ematean, pantailan pelikula porno bat azaldu da. Etxen ordenagailuik gabe gerau gara, konfiantzaz Andonin eskuetan lara, eta bideo porno bat azaldu da ama, lasai egon amatxo biduz kontua da. Ideia ona izan da ona ekartzea, naiz eta pasau lotxa hau da hau trantzea. Sexuaz ikasteko hortan ibiltze altzea, urrengo nobedezuneri galdetzea. Bideo arraro bata deia nere gana, orain egin beharko nik hor ahaldana. Txarra hartu dezula aizu zure fama, orain honi deitzen dio tarifa plana. Ordenagailuan gatik problema grabeak, bideoa azaldu nolako trantzeak, lasaitasuna daukat problema usatzeak, Kleenex zikindu hoiek ez dira nireak. Bideoak sortu digu hainbat enbarazu, ta esango dizut nik orain zuri haizu. Teknika kontuetan zeranik zu maixu, nahikoa ikusi deguta kendu ezazu. Arratoi teklatuta orain uezkamak, guztiak emateko Andoniri lanak. Itziar utzitzazu zure txeko dramak, seguro zirala hoiek zure senarranak.